Ruper Ordorika! Kontuz gitarrarekin, Ruper! Kaixo, zelan! Zelan, Xavier! Ruper, handia! Kaixo, Ruper, gabon! Gabon, Ruper! Xavier, euskiza, zelan! Ondo, eta zu? Zelan, zaindu maite duzun hori. Bai, zaindu plaza hola hori. Arrazoi duzu, arrazoi duzu. Inork ez zidan esan, hain nekeza zenik, Miramuna etortzea. Eztia, taksia jarri ala. Ezin pasari gitarra. Gainera esan behar dizuet. Zer da kasu hor? Hemen ETB-ko egoitzen. Zer da hori? Zera dituzue, labezomorro plaga daukazue, labezomorro plaga. Hemen labezomorroak? Ba, ETB-ko egoitzen. Naikoa. Labezomorro. Aspaldi esan nuen nik nire kanta hartan. Labeso morro izena duela. Labeso morro, bai, egia da. Ez zuten egana. Labeso morro. Oso bertsio berezia. Oso bertsio politia egin zidan Bernardo Asak, Emilia behatzi ondo gara egiten egin urtien. Eta bai, hor geratu da historiarako. Bernardo, kiatzitako alda hau? Ba, Bernardo Atxagak edo Mikel Hauak edo... Ba, edo Jordi Lan edo... Ez daugat horrein goguan, ez daugat memorien zein izan zen. Horrelakoren bat, horrelakoren bat. Beno, haizu, lehengoan disko berria aurkeztu zenuen, ostiralean... Disko berria, bai. Barkatu ez dela besomorro bat ikusten ari nezen den. Haze plagia dakazuna, plagia, oinatik esaten da humur moruen. Plagia, bai. Bueno, zai, zein zen galderi... Galdera zen. Iteuna. Lehengo ostiralean aurkeztu zenuen disko berria, han zure kantu kutxunak aurkeztu zenituen. Denak aldaude hor? Ez da posible, Javier, denek sartzie. Imposiblia dek hori. Baina sartu ditu denek, nola esango nuke, oso ondo gelditu dira. Sarri-sarri adibidez. Sarri-sarri. Oso lasai, eh? Oso riki bihurtu dut abesti hau. Uste dut politia gelditu dela. Nire uste, apalen nintzen. Honekin ez da eskadantzatzeik, eh? Gehi ematen du... Ez riki bihurtu dut eskatik, rikira pasatu dut. Eta hori ere Mikel Laboa egin itzein nuen beraien, mila behatzen dut dago ditu emeretzien, bugalariekin nengoenean, New Yorken. Han, pensatu nuen pasatzia. Abesti kanta hau pasatzia errigira. Jarri. Berkatu bello, babak eroiz nahi zizkin. Bai, ideia. Jarri. Zure kantagintzari... Ba, nire kantagintza. Diskografia zabal eta emankorrari gehin begira da txo harin bat emango diogu. Harin bat? Lauro gehian kaleratu zenuen lehen da biziko diskoa. Hautsi da anfora. Mila behatzi hundulero gehian, bai. Hautsi da anfora. Baina anfora PH-gaz. Eta zergatik PH-ez eta SF-ez? Ba, adez be, barrabilak ikutzeko asmutan, Javier. Ondo. Gauza da, txantxon faltan dudala sumatzea. Falta efektino PH-ekin. Eta beste bat, falta botiok. Zera, norbait labeso morroak ikutzeko aukera alferri gautzia, beste gauza da, Javier. Bueno, laro baita iruan, ni ez naiz Noruegako errege. Ez. Ah, barkatu ez da laro baita irukoa disko hori. Ez, ez nahi zela ni. Entzarela zu, nor? Nien ez Harald Bosgarrena. Barkau? Ez da posible. Harald da, eta ni Ruper naiz. Bistan. Baina, a ber, baina nor da Harald? Noruegako erregea. Nien naiz Noruegako errege. Izatekotan, emperadoria. Emperadorioen zaldi gorenen. Zaldiri. Egin omen zute. Abesti hau, Lasarteko hipodromoan ingoelean pensatu nuen Mikel Ahoa eta Sarri egin eta Atxagakin zaldiri gonenek Lasarten hipodromoan eritzen baitira nire ustean bintzea. Kanterbeko derbian, dare. Ba, hor ere bai, erki. Eta gainontzean labesan morra falta esumatzen dut hemen. Plagia daukazu hemen, ETB-ko egoitzen, plagia, labez somurroena. Gano baita bostean, Ruper, bihotzerreak. Ez da posible, plazaola, ez da posible! Hori, oinatin lagun artien
kinto afari baten sortu zen mila behatzen dela eroitzen urtien. Ah, bai, afari baten. Afari baten, bai. Ze urtetan, zer? Mila behatzen dela eroitzen behatzen urtien. De, afari hortan denite zegoen langostinok, garrainskak. Otarrainskak. Garrainskak, iberiko tabla surtidoa, kroketak, mundehuk, perkak, saltxan, gulak, mingaina saltxan, bakalua, pilpilean txurrasgoa, txurrasko eta postrerako. Brazo gitanoa, kari faltaitza izuen? Ez plazaoa, ez postrerako meloia. Meloia gau ez gomenda bat ere gomendagarria? Ez da gomendagarria badakit zer esango duzun, eta horregatik ez da posible! Zinliteke! Ruper, ostirale... Hortik sortu zen bihotzearreak titulua. Zu gaur ere mingaina ianda etorri zara, da? Mingaina saltzan, bai. Hori da, isildu ezina, bai. Ruper, entzu. Jesukriston gastroenteritisa, haukat, meloia afaltzen jateagatik, bai. Aha. Ondoren bihotzearriak ezagunean gelitu zen kanta hura, bai. Arkumeare ez da, gomendagarria. Arkumea gauean ez da posible. Gero ezin loikin. Gero ezin loikin, arkume hostetia horrekin. Gero ezin loikin, gero ezin loikin, arkumea horrekin. Gero ezin loikin, ezin loikin. Ruper, ostiralean aurkeztutako... Ostiralean, bai, barikun, bai. Kanta horietan... Ba, oinarritu da. Dena dira zuretzat bereziak, denei egin diezu omenaldia, baina bakarren bat geratu altzaizu kanpoan. Bueno, ez da posible denek sartzie. Hemen besteren bat eskainiko aldi guztu? Besteren bat, bai, Javier, zuk nahi duzuna, zein nahi duzu, zein gure duzu, kantatzie. Zuretzat... Kontrago ez darrin. Zuretzat berezia den kanturen bat? Zuretzat berezia den kantu asko dire, baina saiatuko naiz, bai, hemen. Bai, lagunia zuen, nahi bazuen. Zeu bakarri joan zaitez. Bai. Ruper Ordorika kontrako eztarrian ore ikaragarria dau, jaun andreok.